Sukaldaritzan jakiak puntuan egoteak bere garrantzia dauka. Kiroletan garrantzitsua da irabaztea puntuan bada ere. Gero puntuzko jertzia daude, puntuzko arropa, beste puntu garrantzitsu bat. Bertsolaritzan ere puntutan aritzen dira. Kamiseta hau ere puntuanekoa da, bai. Eta zuek, koze puntua badakazue, nik kistona. Gelditu hortxe, puntuan gaudeta, hasteko. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Unai Elizazu, ongi etorri. Eskerrik asko, sondo. Dena ongi? Sondo. Ezitan etorriko txalupan, nola etorri aiz? Oinez, marea ona negan, baina oinez etorri nez gaur. Vale, ados. Bueno, eskaurrekoan etorri izan unea, Unai ez da lehendabiziko aldia etortzeana, eta ebizinan zure bideiak urumean itituzunak, ez da? Horren berria azaltzen, bai. Bikain, jarraitzen dezu horrekin, ez da? Horrekin saitzen dugu, bai. Baina gaur beste puntu bat jorratzea etorri zea, ez da? Gaur beste laun bat berri ematen ator. Bikain, eta zure kamisetak eta txapela, eta ikuste torre bai kartera eta gauza mordo bat dituzu, ez da? Baititu kamisetak, jertxeak, poltsak, eta denetarik, eta gaina opari bat ekarri zut. Benetan? Bai, hauxe ekarri zut. Epa, hemen utziko jo, eta gero bukanen irikiko jau, ez da? Ez, igual ireki ja, ez? Irikiko ja? Ez, nik uste bai, ez. Bikain, ni irikitan itxo, bainatek, jendia gogoekin usteko. Puntutan, hori da zure arropan marka, ez da? Hori da, puntutan da marka. Zenbat urte zoaz, ja? 15 urte. 15 urte, Ona. Honekin ni udara nibiliko nago hausko ondartzan, guztua, ez da? Ez ez ikusi testua. Kantontzilotan, gauza ona, puntutan, txikia bai, baina eskasa ez, onda, me viene al pelo, esatean. Gautxoak aia esateko gogua. Oso ona, asko gustatzen zaitek. Bueno, lagunak, saio eharra dator, ibliko gea, ez da? Urumean jarraitzezu, erropak inola zabiltzan, hori da. Eta gai jartzaile ere basea, ez da, bertxotan? Hori ere bai. Bueno, eundeko errezeta dakau, berdela marmitakoa, eta gonbidatu parega bia. Txiki bai, eskasa ez, Bueno, lagunak eta Unai, garatuko izuet errezetakin nundik noa biliko gehan. Marmitakoa berdelana, betiko errezeta, eharra eta osasuntxua, eta sasoikua. Bueno, hemen dago ikuste zuen bezala, berdela freskua, ingo duguna da lomok atea, txukun atea lau lomok, eta orduan txuko dugu garbi, espina gabe eta eser gabe. Eta burukin eta erdiko espinakin, eta bertako berdiekin eta bi txorten hauekin, eta erramuakin salda prestatuko dugu. Gero ingo duguna da, barazki goxatu. Bai piper gorrilla, berdia eta tipulina, txiki moztu, ondo goxatu, behin ondo goxatuta da honian, tomate botako dugu, lau buelta eman, bertara patata kaskauta bota, ardo zurilla, lau buelta eman, txorixerua, eta gero botako dugu, prestatu dugun arraian salda. Hori goxatzen utziko dugu, eta ingo duguna da bukaeran, nola ja, patatak saldakin da zaporera hartuko duen, azkenengo 3-4 minutu falta dianian, berdela berta bota, tapa jarri, bertan utzi, eta gero ja platera eratu. Hor dakau, piperra, italianua, ingo dugu fin, salteatu, eta ingo ditugu gero platera eratzen dugunean, piper prejitu batzu jarri gainean. Ados? Eharra. Bueno, ni arraia garbitzen hasiko naiz, bale? Bueno, barazkik igual, gehiago tarratuko barazki potxatzen, salda iten baino, salda, abidez aragian salda iten deunean, guk hor sankarroia botatzen dugu, edo saieskin bat, edo masaia batzuk, eta aragian salda iteko batzutan, ordu tardi, 2 ordu, eltzea askarrian askarroitea, baina denboa lasai behar du. Arraian, fumetak iten dienea, fumeta da arraian salda, normalian, ireki txiki bat eman, eta 5 minutuan listo dakau. Gehiagi usten badegu bueltaka, aragilean izango balitzu ezela, amoniako usaiak eta normalian zapustu itea, salda, bai. Orduan, hasiko gea barazki goxatzen. Gio, bai, barazkin
berdeketa ez bota, zeatik hori bai saldara botako deula, bale? Hemen dimoztu, lehen da biziko geruza kendu, eta txiki, bale? Eta ni piperrakine berdin egingoet, bale? Bueno, esan dezu nahi, 15 urte, Bai? ja... Hasi nintzala honekin. Hasi zinala. Nola hasi zan, nola izan zen hasiera horiek? Uniberso mundutik nator eta izan zen, kezka batetik, esaten nola da posible jende guztiak, jende denak, jantzi egiten gara, Bai? eta zegatik jazten dugun hori ez gara identifikatzen horrekin, berez, ez? Badia marka pila bat, ni marka horiekin naiz Bai, identifikatzen, multinazionalak eta bestiak eta esaten badira berso testu pila bat identifikatzen garenak, orduan zegatik ez dugu berso horiek ekarriko erropatara, hau izan zen, soinean jantzit, hau da, egin nun aurreneko diseinua. Kopla txiki badeko? Zortzikoa bada. Eta, bueno, ez du ezer esaten, baina dena esaten du. Bai. Eta hortik hasi nintzen pixkat erokeri politonekin. Bai, hemen bakezean erokeri txiki bat izan, eta horre bai segartzeik. Eta ibili, txapela buruan eta ibili munduan, gero daude hemen hiru ubikazioko... Txapela buruan dakak, ibili munduan. Hori da. Bale, ona. Bai, dena daka bere logikatxoa. Beste batek ekarri, zitxan hemen izauztar batek txapela bat, eta jartzen zian. Txapela buruan, buruzoia azpian, nola jartzen zuen, bai. Zauztarra beti humore. Zauztarra beti humoreak. Eta hasi zinan, eta nola izan zen, lehen da biziko hasi izan zen, kamiseta bat, esan dezul gero hasi zehala bai. Aurrenak kamiseta bat izan zen, egin itun 3 diseinu okerrez banago, 3 diseinu izan zian, eta gero hortik aurrera, jertxetara pasatzen, poltsetara pasatzen, erropa mota guztietara, amantalak ere badazkat. Orduan, erropa aukera guztietan diseinua jarri, eta egia da diseinu bakoitzak denak ez dutela leku berdinerako balio, diru zorroak, karterak, bertan jartzeula eta bueltak amari. Bari, igual kamiseta baten igual ez da egokiena. Ja, segun zer, aproposago galde baten obestian. Hau, diseinu hau bixerakoa, mendaka egokia. Aproposago bixeratzako. Eta hauetanak hiriburutzi zaizkik, hauetanak hasieratik eukin ditu? Bai, azkenen, bersoa da zerbait oso gauza bizia, mugimendu asko dakana, eta orduan, okurritu hola, o entzunala, o ikusiala bersoren bat badula, jendean geratzen dela bere ingogoan, hori ekartzen da erropatara, gero bersoaz aparte, esaera zarrak, esamoldeak, euskaraz eta euskaratik egite dena. Zenbat, jantzi indituk edo, zenbat? Momentu honetan dazkat, 54 diseinu, okerrez banago, eta erropak, beste 10 bat erropa aukera ezberdin. Kamiseta, manga luzia, manga motza, jertxea txanoakin, txanori gabe, kerremaierarekin, mendiko jakak, amantalak, galtzerdiak, kaltzontziluak, nik uste goitik bera zapatiak enduta, goitik bera jantztia gatela, persona. Eta hauek guztiak, zuk indituzu, zuk indako esaldia dira, erropak zuk aukeratzen dituzu, o nola moldatzen zauden? Bai, erropak nik aukeratzen ditut, egia da oinarrizko erropa organikoak egin nahikin etela lana, eta gero, diseinu guztiak itetuk nik, gero ere badakat lagun diseinatzaile bat, Oiartzuar bat, Eneko, Dixidukoa, bera da nerekin batera hasieran hasi zana, eta gaur egunean ere ez dago nerekin, baina nerekin dago, neurri baten. Bera da diseinuak sortzizkiana, edo bestela ni naiz diseinuarekin juten naiz beraren gana, eta saio Eneko abondo dago, eta esateit bai. Eskomatek, edo beste bueltate maio, edo ez. Piskat, hola funtzionatzen dut. Ondo. Eta, geho, hauek guztiak, ez dakito sare sozialetan, o dendazkatan, edo dendazkak eskuragarri. Webgune badakat, puntutan.eus, online egite salmenta gehiena, eta gero berez, dakat Loiolan txoko bat, denda bat, Donostiko Loiola auzuan. Ni beti esatet, Loiola auzua dela Euskal Herrian balin badago kantutegian ezagutzen dugun herriren bat, dela Loiola bin batian Loiolan erromeria zen. Eta Loiola hori Donostikoa da, ez da aspetikoa, naiz eta asko pentsatu aspetikoa dela. Eta bertan dago. Eta gero eskari bitartez egiten da orduan, ez dago dana txintxilika eta hola. Gauza batzuk bai, baina gero aldean moldature bai. Bertan dago erropa guztia eta bertan dago diseinu guztiak. Eta esaldi guztiak. Hori gauza bai. Azkenen aukeratzen da bat, aukeratza bestea, eta gero ja bertan... Ni esatet, nik talo makina bat izango banu bezala dakatela. Nik azkat taluak, eta azkat ingredienta, eta zerekin nasun astu. Txokolatia, irugilarra, o barazkikin, tantaka, eta martxan jarri. Aukera gehiago azkat, hori baino... Eta jendia zerren bila jutea gehiago. Ez dakito, arrakasta gehiago dakain kamisetak, txapelak, kartera... Jakingo banu zerrakan arrakasta gehiago beraztuta monitzake, eta ez da hola, orduan. Nik uste garaia direla, eta gero ere saretan da mugitzen zarenean, da igual saretan
zabalkunde handiagoa lotzen du, eta orduan hori saltzen da gehiago, baina niko haintxe jantzita dakatena da, zarrena izataz aparte, gehien saltzen dena da, baina gero daude, garaiak, martxoa inguruan, badakat bat usual berdiren berso batzuk, konplize ditut eta maite ditut danak, hori desente saltzen dana. Gero, umeentzako, gaztentzako, haude hor konpon, bosta xola, hau isilikeko testua dauzkanak, orduan, nire esateten bezala, segunda egun hortan nola esnatzen zaren, jantziko duzu gauza bat edo bestia. Eta, guain gaur egun asko ikusten dira esaldiak amisetetan, daolako lekutan, baina guen dela 15 urte, ez da, hain arrunta, ez da? Ez, eta nik esan nuke, ez dakit erropa denda zarrena otena izen, euskaraz lan egiten duen erropa denda zarrena, baina orain dela 15 urte ez zegoen alakoik. Ongo ziren markaren bat, egia da, garai hartan euskararen aldeko festak eta kilometroa Nafarroa inez hori izaten zela jantzten genuna askotan, baina ez zegoen humorezko testu bat, ez zegoen aldarrikapenetik kanpoko testu bat, orduan, ez da izango aintzindari izan nintzenik hortan, Baina ia bai, ez da? Eta nondik harrapatu zenun ideia, zuri etorri zitzaizun ala batian, edo ez dakit, nun baiten zoze ikusi zen duen, edo? Ez, hasi nintzen, esan nun, guazen deskubritzea, jende ezberdinak lagundu zian hortan, eta hola seginan probatzen. Eta nola deskribatuko zen duen proiektu hau? Puntutan zerbait balin bada da euskaraz eta euskaratik sortutako proiektu bada, euskaraz janzten dut eta euskararentzako janzten dut, eta oinarrian hori da. Gero dia, erropa erosoak, denak saltza ikuste erropa erosoak, politiak edo itxusiak norbere gustuaren arabera, baina euskaraz, bertsua du oinarri, eta egia da 50 diseinu gora ditu dela, eta jende asko esatau pila badala, baina bersoa zerbait balin bada, zerbait bizia da, mugimendu asko duena, berso asko kantatzen dira urtean zehar. Orduan, orain dazkat 50, eta hemendik 2 urtera, batzuk hilko dira, eta beste batzuk sortu. Eta beti bazaude prestatzen, esatezu urtero atea berri dut lau berri, 2 berri, 3, edo ez dakazu zifra bat hor? Burura etortzen danean, ikusten zunean diseinu bat, hau polikia da, hau ekarriko, eta sortu egiten duzu, eta gero igual sortzen duzu, komunikatzen duzu, eta saltzen dira 5 kamiseta, edo saltzen dira pilo bat. Orduan, hor da jakiten askotan. Eta jendia den da juten danean, zer juten da gehiago, behantzako erostea, o hau oparilla egiteko tare bai aproposa da, ez da? Ni pentsatzen jendia oparilla egiteko gehiago juten dela, edo... Nik uste denetarik, oparitarako ona dela esango nuke zeren, nik uste euskaldun guztiok dugula inguruan bersozaleren bat, edo euskaldunak euskaltzalea diela zalantzari gabe, eta, karrizkizuan kaltzontzioak adibidez oso oparitarako beharra dira. Geho zaila da zuk erostia, geho oparitzen gehiago. Nik esate, norbaitek erosten duena, nik anonimatoan mantentzen dut bere izena, ez dut zabaltzen inun. Baina askotan olako gauzak eta olako esalik eta ez dakit. Kaltzontzio azkaten bezala, kulerok eta tangak ere badazkat. Eta horre pixkat, nire aldetik ere, ez da esango deserosoa danik, baina, etortzen diren emakumezkoa. Nire tanga bat, erosoak, zentzen ari tangakin. TV-ko ordutegiak igual etzien egokienak hortarako, ez? Onartzea. Bueno, hemen, balazki bota ditugu, gero arraia mutxurrak eta espinak botako ditugu. Betu, erramua botako, gehiagi ez, atikan geho kriston zapore hartzeu. Hola, pare bat osto. Alko genuen gero erramua bota marmitakoa bertara. Baina geho, osto hauek hauian ez dituka proposa izaten, orduan. Saldan botako deu, saldan ja zapore utziko, eta ego salda hori erabiliko deu. Marmitako egiteko. Eta, hemen aurratu deu, barazkik hemen behitu. Haure Euskal Herriko kolorez, eskakonek, Bai. Dotore ateate. Edo estriborra eta bagorra eta proba. Bale, baita ere. Aber goxatzen deun hau, eta ben goxatuta da honean, esan deun bezala gainuntzeko zagaia botako izkilou, salda berandu patata askanian, baina lehen da bizia reportai bat ikustea jungo gea. Honekin nutrizio zentrura goaz, eta gaurkoan itzingo igue arrai urdinei buruz. Goazen ikastea. Kaixo Joseba, naia naz, Durangoko Honekin Nutrizio Zentroko nutrizionista, eta gaur arrain urdinaren onurei, kontsumo maiztasunari buruz eta beste hainbat gauzari buruz ere hitz egingo dizuegu. Torri.
Arrain urdina eta arrain txuriaren artean bereizketa bat egiten bada, alde nutrizionalari begiratzen baldin badiogu, ikusi daiteke arrain urdinak daukala gantz kopuru altuagoa. Eta izaten da gutxi gora bera 5% baino gehiago gantza denean. Gero bai, begibista ze desberdintzeko edo arraindegira baldin bagoaz, eta baldin badakigu arrain bat urdina edo txuria dan, izatxari begiratu aldotzagu. Azkenean urdina baldin bada, izatxa V formakoa edo triangelu bat egiten izango dauelako, eta arrain txuriak edutuko dau izatxa zuzena. Arrain urdinak hainbat onura ekar ditzake osasunean batez bere gantz perfilari begiratuta, omega 3an aberatza danez, omega 3a gantzazio bat izango litzateke, eta alde batetik osasun kardiobaskularra bermatzen dago, adibidez kolesterolerako, hipertentsioa saihesteko, gero anturatiboa besteko interesgarria da, eta esaten da bai, edo ikertu da, osasun neurologikoa edo nerviosistema garatzeko bai, edo nerviosistema osasuntxu bat eukitzeko bai, interesgarria dela omega 3a kontsumitza, eta arrain urdinetik baldin bada, primeran. Gu kontsultan normalean kontsumo maiztasuna hitz egiten dugunean, arraina orokorrean gomendatzen dugu astean 2-4 aldiz jatea, eta 2-4 horietatik arrain urdina baldin bada astean behin edo birritan, primeran, egia da jende askori kostatzen zaiola astean 4 aldiz arraina jatea, eta egia da ez dela beharrezkoa, omega 3a bai beste iturri batzuetatik hartu daitekeela. Baina orokorrean 2 aldiz jaten baldin badugu, oso ondo gongo litzateke, eta bat jateko ohitura daukanak bigarren batera handitzen badu bere kontsumoa, primeran, eta ez daukanak, batera handitzen badu bere kontsumoa, ondo bai. Kozinatu aurretik eta arrain bat aukeratzeko momentuan, hainbat gauza hartu beharko genituzke kontuan. Alde batetik, arrainaren freskotasuna fresko erosten baldin badugu, eta freskotasun hori zelan ikusten dan, begiak ez badaude ahurrak, azkenean distiratxu baldin badaude, eta tente baldin badauz, hor ikusten da arraina freskoa dela, edo azalaren distirabe begiratuta, ugatxak eta zelan ikusten dien firme dauzela, eta distiratxu, eta horrek esan gure da arraina freskoa dela. Gero normalean bai, kontsumitu aurretik, hotz katea ondo mantentzea interesgarria izaten da, azkenean temperatura hori mantentzeko, temperatura altua hartzen bada edo berotzen bada apur bat, bakterien ugalketa gertatu alda, eta igual arrain bat intoxikatu daiteke, edo guretzat toksikoagoa bihurtu daiteke, bakterioak bertan ugaltzen baldin badira. Batzuetan badago ohitura, adibidez izokina edo atuna edo lako arrain urdin batzuk gordinik kontsumitzeko, badaudelako errezeta batzuk eta oso onak gelditzen direlako, baina elikaduraren segurtasunaren ikuspegitik gomendatzen dena da gutxi gora bera edo gutxienez 48 orduz izoztea, adibidez anisakisa edo beste parasito batzuk edo beste mikroorganismo batzuk behintzat paralizatzeko eta horrek gugan eragin negatiborik ez izateko. Osasunaren ikuspegitik eta egunerokotasunean kontsumitzen den arrain bat baldin bada, gomendatzen dena da, prestatzeko moduak edo kozinatzeko moduak, izatea adibidez plantxan, bakarrik olioa erabiltzen dalako eta hobeto oliba olio virgina extra, eta horrekin batera kontsumitzen baldin bada, arrain urdinaren onurak hartzen egongo ginak ez, papilotean laban bai, beste aukera bat dira, gaur egun hain modan dagoen airezko frigigailua erabiltzea interesgarria da. Eta egunerokotasunean edo imaginatu astean 4 aldiz arraina jaten baldin badugu, gomendatuko litzatekeena da saiestea frigituak edo rebosautako arrainak, batez olio asko xurgatzen dabielako, eta arrainan onurak hartu bai, baina beste konposatu batzuk hartzen egongo ginatekelako, eta igual kopuru handiegian. Bueno, Joseba, espero dut arrain urdinari buruzko informazioa guztia interesgarria izatea eta guk hemen jarraituko dugu. Durangoko Honekin Nutrizioa Zentroan. Gero arte! Hau panaia, asko ikasi dugu eta aurrenare ikasteko zaila ongo geha, bagizue. Sukaldatzen dakigu, baina nutrizionistak, azkenengo detaiek ematezkiu eta zenba bierta nola janda, azkenean gu dana barru egite dugu eta kontrolatu inbergea, eta esan duen bezala, ze garrantzitsua da arrai urdina jatia, Eta askotan, dano nahi dugu, urra burua, eta miarraia, eta zapua, eta aleatza, ondo dago. Baina berdela, sardina, antxua, gaina merkia izatea. Betu horreak utzituna antxoa batzuk, nik atzo janituna antxoa batzuk. Ze gauza ona.
huelta eta huelta, gaina antxo txikila sartzean gero kontzerbeta eta ez dela juten da merke saltzeue, eta askotan batxien ez garbitzeatik, ousaila botatzeula eta ez dakiz eta azkenean... No, gero gozatu jesu. Baina gero gozatu eta energia, ez da? Benetako energia. Bueno, eskerrik asko, eta aurren arte, barazkik hemen da biltza, huelta eta huelta, itxoingo du kolore pixka gehiago hartzia, ni botako eta arraian buruk eta espinak bertara, eta zuka bidez patata zurituko zu. Zuri gailuak inobeto, ez da? Bai, tori zuri gailua, tori patatak, eta ingo du kaskatu, baina pixka txikila, bale? Hoi da trukoa askarro ibiltzeko. Bestela gustatzen zein ondila baino. Moztuko eta aurrena eta zuk esan ondo. Venga, gero kaskatuko jo. Venga, eta hemen gotena da betu. Hau, hola xingo deu, buru eta egatza aukenduko jot, eta hau, badijua, salda. Eta hemen gero, emango jot, bizkarra aldetikan, labankadatxo bat, betu, Trrrra, honeaino. Eta gero hemen iten deunian horla, ben, txak, eta hemen, betu, jai naiz horko egatzetako espinak entzen. Garbi gelditukoa, eta gero hemen, espinak gabe gelditzeko, hemen ja ez da gau, zatik hemen utzizkiot, bentraskakuak. Eta hemen iteietena da gero, betu, golatea, bat, eta hau dago garbi, reboxatuta jateko ere gauza eharra. Eta gero, beste aldetik hola iteziot, hau, barroa, eta hauek, gero, marmitxakoan gainen jartzeko. Venga, hola eta goitut, 8 lomo atea bertzaizkit. Alde bakotxetik, 2. Eta aldi berian kontatu behar diguzu. Gai jartzai ere jarraitzen duzu, bertxotan? Bai, joan dela 25 urte hasi ginen gaia jartzen, bai? 25 urte? Ez gala ingazteak, zea. Eta bai, jarraitzen dugu. Egia da, bueno, nahiko genukena baino gutxillo, baina, bueno, hor azkenenen antolatzaileak deitzun duenean, pozik juten gara. Baina gutxi daudelako, o beti ez daulako aukera juteko? Ba, ez dakit. Jakingo banu galdera hori erantzuten, baina ez dakit. Ba, askotan hola tokatzen dalako eta listo. Gero egia da, banabilela hemen, Donostiko bilintxi balantxa bertso elkartean, bertso eskolan, eta ari garela saioak antolatzen, eta bueno, alde hortatik ere, Donostin saio batzuk egiten, eta oso gustora. Ega esan, eharra da lan hoi. Eta, gaia jartzen, zertzea, nahiko zorrotza edo erresa jartzituzu, edo segun hori ikusin behar da nola di joan txapelketa eta segun ze txapelketetan lasaitzeaiz edo txintxatzea juteaiz. Eta nik uste leku egokia dala hori izateko ere, ni beti gai jartzaiaren lana konparatzen dut zuri sukaldariari produktua ekartzen dion horren parekua naizela. Orduan hona ekarri bertek, ez da? Gerozta produktu hobia ekarri, zuk lan hobia ingozu. Bai, errexago ateako, atutik gabe. Nahi balin baizut puteatu, karriko izutzea, arrai ustel bat. Bai, eta horrekin ez zerron ateako. Ba hoxe, ba hori nire lana hoxe da. Alik eta jun merkatura, ikusi oso adi egon, ikusi zer dagoen momentu hortan fresko zein dan gairik egokina, eta hori modu sugerente baten, ekarri zuretzako, kasu honetan bersuari izango bazina, eta zuk horrekin alik eta platerik onena egin. Hori da... Orduan, bueno, askotan garai baten esan zen, bersuaria puteatu inbertzala, eta ez arrazoi dezu. Puteatu ez, bersuaria lagun bada, lagundu inbertzaio berak alik eta platerik o piezarik onena sortzeko. Eta, bueno, eta geroz eta gauza sugerenteagoa ekarri, nik ekarriko balin baizut produktu fresko goxo bat, eta esan ostra, honekin egingo dut, ekartzen baizut arrautzak eta patatak, baino dituzu arrautza patatakin. Justuan. Baina ekartzen baizut, baina ekarriko banizu berdela eta hau dena, bitu ze gauza derrein leken. Budi gabe, gaina hori esatea, betu, produktu txarrakin ezin da eserronik atea, baina produktu honakin alda zapustu. Hori gertatuko, ez da? Bai. Bai, bueno, kasu honetan badakigu bersuariak bapatean ari direla eta gertatu daitekela, egun batean asmatuko dutela hobeto eta beste batean ez. Baina, bueno, hori denak bezala. Kasu honetan beraiek ari diela improvisatzen, ari diela bapatean, eta arrisku hori dagoela. Baina, bueno, guri dagokigu, gairik horrena jarri, gai hori plazako momentu jakin batean ekarri, nik ekartzen balin baizut aurreneko platera postre bat iteko, pixka menua raro gehatuko, ez? Aurrena, bueno. Eta nola da historia, zerrekin hasi bertzeaz? Lasai hasi bertzeat eta gero sakontzekun bihartzete edo nola da ibilbide hori? Galdera ingo izut zuri alrebes. Segun ze jende, segun ze leku, segun zein eman bar diozun jaten, modu batea do beste ingozuk. Bai. Etortzen bazaizkizu eguneko menu bat jatea, ze igual hasiko
hasierako txorakeri Garbi uki berdezu ze lehiaketan mota dan, zein dadon, eta dana. Bai, ze plaza dan, zer... Bueno, ikusi barrezu oso adiegon bartzea nun zauden, eta gero ze publiko dan. Ez dela berdina tortzia jubilatu kuadrilla bat, edo gazte kuadrilla bat, edo janariaz asko dakien kuadrilla bat, bueno, horta, bueno, begiratu behar da, eta hori dena landu behar da. Olai oso ondo, o txiki jauak? Ondo, erarki. Bai, oso txikiak ere ez, hori txikien ez, pixka da hondi jo aldekin, Bai, bestela gio batzutan egosten azten dira, eta gau desin itez eizkio. Hori iretzaigu konbani. Baina bai, hola, azkarrengo, askotan marmitakuan, behitu, gehien hau tardatzea, eta behitu, 10-15 minutuan, behitu, eurra eman dio, eta behitu ze kolore hartzen nahi da. Kolore, eharra. Honei guain, behitu, ardu botako jau, eta murrizten utziko dugu pixka. Joia patata botako ditugu, bueno, tomatia, patata eta bukaeran txorixerua. Eta beti gai jartzaia bakarrik izan zea, o aritu zea bertsolari bezalare bai? Ez, bueno, igual inoiz aritu naiz, ezkontzaren baten, funeral baten, dalako zeatan, eta oso gazte ginela lautrago hartuta edo zein taberna izkinen. Hola nire bai. Baina publiko aurren, ni beti gai jartzaile, eta gainean neurri baten nahi jodet, ez? Izan gauza batian pixka bat ona, bi gauzetan eskase baino. Eta gaina guztua egiten lan bada, eta sortzaile aldetik ere, bueno, egin ditzazkezu zure gauzak eta lortatik anearra da. Ondo. Bueno, eta orduan, guendik anetzea trabitu, o guendik goizo da, igual egunen baten saiatuko zea hor... Ez nire barruak ez dit hori esaten. Nik uste kai jartzaile bezala hondikan bazkatela gauzak egiteko eta gauzak esateko eta gauzak probatzeko ilusioa eta gogoa, orduan, bueno, horri helduko jot. Eta esan desun bezala egun berezitan, edo ez dakit lehiaketa potentetan tokatu zaizu gaia jartzia? Egon izan naiz urte desentetan txapelketa nagusian, da Gipuzkoako txapelketako gai jartzaile taldean. Bai. Txapelketa zenbait ere aurkeztu ditut, finalak ez, final aurdenak eta final erdiak eta hori bai. Eta hori beste lan bada, horrazkenen talde lan bada, hortzado jende batekin, eta hor gaia sortu behar dira taldean, gero taldean ondo saldu, denak gustora senti daitezen gai horrekin, eta da beste lan bat. Ni aukera nahi joet plazako jarduna edo lagun arteko jandua, hor... Bai, bestela, ez dakit, enbede hain herriko ja izan, hain normala beti junberda ja pixkat berexiago egitea historia, ez da? Me gustora pasatzet, edo zein herriko auzotan, lagun arte bateko mai bueltan, eta gero antzoki edo plaza hundi batzutan ebai. Azken dia hori, badazu gauza bera, ezla? Gustora prestatuko zu janaria etxekoei, eta beste 80 lagun etortzen balin badia ere, bai, ez? Gauza batek edo besteak, desberdin kudeatzen dezu, desberdina izaten da, bai. Ez da desberdina ematen du. 3 patatak ez? Bai, 3 patatak botako ditu. Bai, zapori emango jo horrei, bai, barazkia goxatzen hasi dira. Berdela ez dago desente, baino, hoi segun patata da, segun zenba jende datorren jatea. Venga, beste lau datoztela, venga, beste lau patata barroa. Baina egia esan, garrantzitsua da, patata gehiago berba eta jende gehiago balin badator, berdela garrantzitsua da, zatikan arraia danok nahi dut topatu, baina barazki asko balin badago, nik askotan marmitako egite lagunentzako, negaluziana normalen, eta 4 tipula, 5 tipula gotatzi zio eta hori bai, ua gutxi. Ordu bete, ordu terdi, hor marmelada bat iten dezunean, ja hor ja marmitakoan erdila baino gehiago inda, gazu. Horrek gero ja bota txorixerua, bai, berezia dela txorixerua botatzia, zera iten diona da, gorputza eman, koloria eman, eta zaporia eman marmitakoai. Eta gero, ja, produktua, esan deuna, eta esan duen bezala nahiak, fresko tia. Baina patata beti ondo, tortilla patatare bai, patata asko balin baga, gauza ona. Bueno, hemen, ikusi zuen bezala, nola idan hau itxura hartzen, Hau pixka murrizten da nian, patata botako eski jau, eta hau ja irekin txiki bat eman du, eta hori listo, kuiko gendun. Esan duen bezala, gehiagi balin baga bueltaka, askotan izorratu itea. Patata listo azkazu, ez da? Zure aritzez, ez da elkartian etxian, tokatzez, egiri zuko lehen etxia, ez da? Janik jende bordun, janik jen badeu, prestatu inberra.
Zer prestatzen da, zer gehien gustatzen zaigena prestatzia. Ba- Eukiko ditu errezeta erreginago. Ez da gati, ez da esango abila naizenik. Habilidadia, baina dana seka hori, nahi ateatzen zaite, gatzeki, eta karrilla, saieskila labia, no? O jaskua patatakin, no? Ez dakit. Ez da bazpare sekretua esango, nahi hoet, Ez? denetarik iket. Denetak tekite. Hori da. Bueno, hemen guan txorizirua gota, guain bai. Nia. Betu, tita batian itea gaina, jendia, manitakoa eta gixagoa eta kosta iteala eta... Kostatzea nada, junda, patzia eta gero ez izatia ona. Hoi bai kostatzea. Bai. Zalda... Alperri dirua hautatzi baino, gauza Olako ehar bat iten de, kasuela ehar bat. Eta betu, hau, geho, betu, aldezu 8 10 lagunei jaten eman, 3 lau berdel erosita, patata, lau barazki. Edo taperretan bildu eta Buah. aste beteago jana. Gauza eharra. Bueno, esan dakoa, hemen 2 buelta eman ditugu. Guen honei, salda botako jau. Eta, hoi patata biuña honian, berdela bertan bota, gatza pixa botako zion. Sosito ez gai bilikota. Gatza pixka desente, patata berri izateko eta. Venga, holta bat. Hola jarri. Eta salda, barroa. Bueno, eta bitarte jungo gea, erreportaia ikustea. Jungo gea, bainatena, jauregi barria jatetxea, zornotzan dago, eta han emateu jaten, txapelak entzeko mukua. Oazen ikastea. Aupa Joseba eta konpainia, hemen gaure berriz ere, Miguel, sukaldari burua, Isaias, metre eta somelierra eta ni Beñator Matxea. Zornotzan gaude, jauregi barria jatetzean, eta gaurkoan, dastatzen menutariko 2 plater aurkeztuko ditugu. Ongi etorri. Venga, gaurkoan prestatuko dugu eiza dastatzen menuaren 2 plater. Alde batetik, amuarrain basatia marinatua, eta beste alde batetik, basurde masaia. Hasiko gara amuarrainarekin. Amuarraina zatituko dugu laukitxoetan tartar bat osatuz. Kasu honetan, plater hau jauregi barria sukaldeko lantaldeak osatu dugu, bereziki Miguelek, ez? Miguelen ideia izan da, nire eskumineko eskua sukaldean, eta nahi genuen eiza menuan arraina sartu baita ere. Ze eiza ez da bakarrik lurreko eiza, ezagutzen dugun lurreko edo basoko eiza. Ibaiko eiza baita ere. Orduen arraina sartzekotan, izan zen amuarraina bereziki, gainera basatia izan da, ematen du eiza menuan sartzeko aukera. Eta nola ez, etxean marinatu dugu, gatza, azukrea eta kafearekin. Behin tartarra osatuta eta platerean jarrita, estaliko dugu apioarbi purearekin. Amuarraina berez soso samarra da, beraz eman behar zaio freskutasun hori. Eta freskutasun horrek apioarbiak ematen dio anisatua delako. Kopa baten zerbitzatzen dugu, koilara batekin jaten da, koilara ere izozgailutik aterata dago. Platera osatzen joateko, amuarrein arrabak jarriko ditugu gainean. Amaitzeko, perrezil olio pizka bat eta kimuak jarriko ditugu. Eta probatzerakoan, azkenean bezeroak gehien gustatu zaien platera izaten ari da. Amuarrain azalarekin, behin txikatuta frijitu egingo dugu. Eta horrek emango dion berezitasunak krujientea izango da platerean. Goazen gure eiza dastatzen menuaren 2. platerarekin. Basurde masaila egin dugu, eta eiza platerak berez oso zapore neutralak edo zapore gutxiko haragia da, beraz beti bultzatu edo gehitu behar diogu, gaineratu behar diogu, zehozer zapore biziago batekin. Kasu honetan, erremolatxari egin diogu, ketchup bat balitz, baina tomatearekin barik erremolatxarekin. Orduan, ospin eta karamelo tokea dauka, berezitasunez, zaporea gehitzeko. Hasiko gara gure platera osatzen. Alde batetik hasiko gara erremolatxa purearekin. Puntutxu batzuk jarriko ditugu. Ondoren, mostaza ospindua. Jarraian, basurde masaia jarriko dugu platerean, kozinatu dugu Arabar Rioja ardo beltzarekin. Saltzarekin estali, eta platera bukatzeko garaian gauden bezala,
Nafarroar herriberaktik ekarritako boilurrarekin bukatuko dugu. Berezitasuna daukana boilurrak bere zaporea dauka, ezta? Ez da beste osagairik boilurrak daukan zapore eta aroma berezi hau. Aurten beste pausu bat gehiago eman diogu, beti bezala, Jauregi Barriari, bi jantokiak banandu egin ditugu ja fizikoki. Alde batetik hemen gaude jantoki gastronomikoan, berez hemen ematen dugu produktuzko karta bat eta bi menu dastaketa. Beñat Ormatzea luzea dala eta menu dastaketa eisa. Eisez osaturiko platerekin eginda. Eta gero daukagu beste jantokia, bistrok jantokia deitzen diogula, eta berez hori da taldeentzako beste oferta gastronomiko batekin. Bueno, Joseba eta ekipo, hemen daukazue eisa dastatze menuaren bi plater. Nahi duzuenean, badakizuen nun gauden. Jauregi Barria jatetzea, Zornotzan. Agur! Hau, Beñat eta kuadrilla, zeleku eharra. Hoi paragia. Honea etorri zanpean ekin ebai kosinatzea, eta esan zi, azaldu ekin nien area, eta area junituan bikotiakin, da, janian, erregian moguan. Elegante. Inoiz espaziate jun, pasa bertatikan, da, goxatu zazue. Bueno, gurian jarraitzeko behitu, izatea babarru nahi, etzaiola sartu barruan eserre babarruna puskatu ite gala, o arroza paella iten egianean, da, moitzia ez dela komeni, zeatikan, loditu ite eta almido jateitezako. Hemen kontrakoa da, honi almido jateatzen jun behar zaila. Orduan, noiz behinka, sartu pala, bueltasak eman, eta gehien bat guain bezala, ja patata iten nahi danean, sartezu eta meneito batzuk eman dizkio zuela, treki, eta itean ara saltza loitzen jun. Eta guain ja patata inda dao, eta azkenengo 5 minutu hauetan, jatukoa puntxuan. Bueno, eta bukatzeko nik inberditu piperra prejitu, eta zuk unai olio perexil bat prestatuko zu, bale? Bale. Beitu. Olio perexila prestatzeko, gatza potolua, olioa, eta erabiliko zu ostuak bakarrikan, bale? Txortenak organikoa bota, berta bota, eta baitu ja gatza botatzen zuten hemen. Bale. Ite dutena gatza pixka bota, bat, sosito esibiltzeko, eta gero frikzioa iteko garaian, papillatxua iteko laundu iteu. Gio, papillatxua prestakasunean, ja olioa tantaka botatzen jutegea, eta listo. Bueno, eta hasieran galdetu zuten bezala, kanoan etorri zean, opira, jarraitzezu, ez da, urumean... Bai, hortik jarraitzen dugu, orain ja eguraldiak hobetzen hasi diren hontan, ibaia lasaitzen hasi den hontan, hasiko gara berriz ere jendia ibai ere gusten. Bueno, eta ibaia, eta gero ere badakit hor errotan bat, edo zagarrak eta... Bai, Sagardoaren ibaia da, historikoki, eta orduan, ibaia ditun portu zarrak eta baserri zarrak, eta, historiko guzti kantatzeko, azkenen ez da jarduera bat nun torri ibilitazoaz. Torri, esplikatuko izut Loiolan hasten gara, esplikatuko izut Loiola zergatik ditzen den Loiola, esplikatuko izut zergatik behin batian Loiolan erromeria zen, esplikatuko izut nun dago horre Donostiko baserri zarrena, eta nun daude portu zarrak, eta, azkenen pixkat ibiliko zara, leku eder batean, eta histori pixkat ezagutuko zu. Oitana zu kontatzezu, zema laguneko talde egitituzu, nola? Badakit hemen beste lagunen bat, hemen kamara, jun izan dela zuekin horrea kuadrillan, o lanekoakin da, ez da oso ondo da, lanekoakin juteko. Lanekoakin, familiakin, nahezunakin. Bakarrik, Bakarrikan, bai. Nekin etorriko zara. Baina zenbat lagun bildu behar zu irtera prestatzeko? Ni ate izan naiz. Lehengo udan aten nintzen, 82 urteko andra batekin, auzotarra zela, bere ilusioa zela ibaitik ibiltzea, minotzela ausartzen, eta esan nion, venga, torri nerekin, eta pasioan ateko zaitut, eta hoxe. Eta orduan sekutezea, bi kopiraguan eta bilon artean ibiltzen, edo... Kasu honetan Andre horrek etzun askoekin, baino bai, ni irten ninteke batekin, edo atean ninteke 45ekin. Vale, presioa desberdina izango, ez da? Bai. Bueno, beti bezala moldatu imigat, ez da? Jatorra balin badio pixka merke, igual, baina. Vale, eta zer dakagun urumeak berezia, zer...
Ze esplikatzen zu bilbide hortan dana? Zu bakarrik jutezea, eta jendea urruntzen bazaizu, eta ze garrasika gunbertzea, o nola behar Ez dira urruntzen, ni juten ezalako beste ontzi baten, eta egia da, ontzi hortan, bueno, normalen baino jendea baino azkarro juten naiz, orduan ez ezkit eskapatzen, eta juten naiz, hori, esplikatzen, urumea esan nahi dun, urumea bakizu esan nahi dun, hitzak. A ber, bota. Urmea. Urmea, Urfinak, urgarbiak, hortik dator. Orduan, bueno, bastentzera kontatzen hortik, eta gero, loiola zergatik dan loiola, loiaren lekua zelako, garai hartan bertan biltzen zelako loi pila bat. Behin batean loiolan erromeria baldin bazan, historikoki leku festaleku handi bazalako. Bertan garai bateko errekinak eta dirudunak ibaian barrena ibiltzen ziren kontxa etzan politena. Garai hartan urumea zan politagoa. Orduan, bueno, guai nola induen, alde baten paeta jarri bestian, bai, dana etxez bete, hori, bere xarma galdu indik, ez da? Baina mantentzen deke, bai, ez da? Barruan gunda. Daude hor, baso eremu batzu badie, eta gaina nik bete esatet, denak ibaira begira goten diela, baina ibaitik begiratzea zeharo diferenti dela, eta orduan bertara iristen zeran ikustezu Donostia beste modu batera. Eta, esperientzia bihar da, hor gainen ibiltzeko, edo ez dakinak ere bai aldu jun, edo... Nik esate, bizirik egotiakin nahikoa dula. Bai, Bai, biziri balin bazaude, jungo, aurreaka, eta zin bazea, ozin bazu, sartuko naiz nizure ontzian, eta eramango dut. Eta edo ez dela sokatik helduko zaitut, eta atoian eramango zaitut. Kudeatzen dezu hori marea bixiak dianien, da marea goraka datorrela, oberaka darotera, bere xarma eukikoik, ez da? Eta kontu auki behar da, ez dalako gauza bera marea bizitan, marea gora, marea bera, orduak jartzen diren garaian ere, guzti hori kontutan hartzen da. Edo zein momentutan da navegabelea ibaia, dira momentu batzuk. Baina batzutan egurra bihar da, aldapa gora iteko, aldapa bera, ez da? Igual ibaian gora ordu eta laur deningo zu, eta jetxi 10 minututan, eta hori ere ez da oso interesantea. Abiso bat zenbat olio bota darri. Vale, hori aurrena zanpatu horrela, flexioain, masatxoa prestatu. Piperra, vuelta eta vuelta, nahiko aldente utziko ditugu, Eta hemen, behitu, earra indigo gorkoan igual. Hemen ingotena da, behitu, berdela igaza pixa gota, eta esan dakua, hau eguain hemen minutu baten, askotan atea eta bere beruakin inda hongo zian. A ber, behitu, honekin botako ditu, eta listo. Barraga bota. Azotela. Hau dana garbi dago, Espinei gabe, eskata gabe, eta ezer gabe, eta esan dakua, hau gola eman. Naztu txiki bat, zua itxaldu, eta hau, listo dakau, platera aratzeko. Vale, ontzian bia, jungo naiz. Bueno, hasi gara erropakin. Erropa, nola ditze jozu zure... Erropa, jendea, jantzten dut. Perfecto. Gure esloganetako bada, jantzia di plazara. Jantzia di plazara. O bertsozale jantzien-zat, edo, bueno. Ona. Bertxotan, jarraitzen dezure bai, nun dakazu urrengo ekitaldia... Udan izango dut, loiolako festetan, eta hemen aste nagusien ere bai. Ondo. Horrengoz, hoxe. Eta gero, piraguan ibili nahi badeu, nola topatuko zaituzu? Arraunin sartu, edo urumea... Arraunin? Arraunin, edo ez dela urumea jarri, urumea arrauna, eta ja Googleek ondo fitxautan nauka. Bikain. Ondo, hor zibiltzea jende gehiago, bertakua, o atzerritarra asko, edo... Atzerritarrak apenas, eta gaina, bueno, igual ez da oso gokia esatea, baina nahioet bertakua bakarrik etortzen. Nik kontatzek joan historiak atzerritar bat hitzaizkio gehiagin interesatzen. Euskeraz bakarrik itek, erderaz, inglesez eskatzen bai euskeraz dakit, erderaz zantzemantzen zait euskaluna naizela, eta hoxe bakarrik dakit. Vale, ados. Bueno, hemen, hauek atzeak oitu gut. Ze itxura piperra hauek egola, vuelta eta vuelta. Hoi bakarrik jateko ere. Hola xe, gatza bota eta barroa. Oi, hau, ze gauza ona piperra gola, pregiuta. Nik gauza ia denak oliotatik pasatzitutenak, papeletan jartzitut. Baina piperrak papeletan jartziaz pekatu irutzen zait. Zeatikan, hor gelitzean, piper saborekin daun olio hori. Gio, ogilekin pasatzeko, gatza pixkat, gatza desente botatzen zete bai, baina gauza asko gustatzen zaitek horko olio hori. Venga, hemen gatza botako ziot, vale? Eta bagoaz. A ber, marmitxako itxura eharrakin. Behitu berdela. Arrai eharrak berdelare bai, Mio. Jendi egizti gazko jaten. Gatxiz lamar. Gehiago eman, arrai urdinai. Bertako arraia da gainea. Merkia, bertako arrantzalie garrapatutakoa. Eta oso osasungarria. Bueno, zehola nahiko. Beste bat. Venga, vale, beste bat.
Osea, konpartitzeko da, o... Batentzat, Vale. batentzat, nahiko, no? Beste pare bat. Hobeto da gaina, ez gehiagi bota, eta gehiago nabazu, geho berriro bota. Bai, hor plateran grabatzia gero ez da ondo gelditzen da. Honei bi buelta eman. Erdin jarriko jo piper batzuk horrela. Vale. Eta bukatzeko. Botu honi. Listo, ziega. Venga. Bueno, Unai, eskerrik asko ditituken gauza guztiagatik. Zuri. Eta urrenare zeo zedakagenian, torri, guri kontatzea. Gu deno goxatzeko eta denon artean Gustu atorreko gea. aurre egiteko. Bueno, hementxe gaurko berdela marmitakua eta lagunak egun hona izan. Bihar arte. Aio. Aio.